Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Gasteizera etorri gara. Gel Dorado aretoan egin dugu hitzordua Pinpilipusis bikoarekin. Argitaratu duten disko berria ezagutzeko. Gaur gurean Pinpilipusis. Pinpilipusis gara, Raquel eta Ane. 2018 zen sortu zen duo bat gara. Berez talde Bartzelonan sortu zen, baina bera Bartzelonako da eta ni Durangoko, baina han ikasten ibili nintzen, orduen talde bertan sortu zen. 2018tik honaino, eta guz, pare bat disko, beste hainbat EP, eta 130 kontzertu gutxi gora bera mundu guztia danak apuntateko guz ezazteko. Eta, rock, punk, pop, grunge apurtxo batetik mugitzen gara. Eta, hori izango izan apurtxo bat gure aurkezpentxoa. Sí, la veritat és que hem tingut com molta activitat des que vam començar fins ara. No hem parat, sí que va ser el moment de la pandèmia, sí que ens va fer parar en sec, però com a tothom al final. Però hem tingut la sort de poder tenir una activitat molt continuada. Hem tocat sempre molt en molts concerts i justament també hem tingut una activitat molt alta de composar. Llavors, des que vam començar fins ara, o sigui, al principi teníem no la broma, però teníem com l'objectiu de tocar mínim una vegada al mes i ara estem a tope, o sigui, realment aquest objectiu es va complir i ara ja estem com tocant moltíssim i molt agraïdes, la veritat. Biko talde guztiei galdetzen zaien galdera egin diegu taldekidei. Biko formatoa, erabakia ala arabeharra. Naturalki urten zen mobidat izan zen. Azkenien posgrado baten ezagutu ginen, ni hasi nintzen bateria klasek jasotzen eta gero berak begur zen ikesi joten, orduen baten klasetik urtetan da bestia sartzen da, nik kantak dekotaz idatxikien, nik bai, gure buzu geratu bate lokalen baten, eta horrela ziginen joten. Eta ordutik onaino, bisok bakarrik eta ez dugu inoz planteago beste pertsona sartzi ez, beti bisok munduen kontra. Eta holan geratu zen, eta holan pesagot geratuko dela bai. No, jo no trobo que sigui més exigent, simplement és una altra manera de formular una banda. O sigui, nosaltres no som ni pitjors ni millors que cap altra banda, simplement és la nostra manera de fer les coses. Sí que quan vam començar la banda, potser tocàvem amb un ampli de guitarra només. Ara, ens vam adonar que havíem d'afegir un ampli de baix per fer que la guitarra fos més contundent, perquè al final, si juguem només amb dos instruments, també volem que el so sigui com potent i més gruixut, però no considerem que s'hagi com... No tenim una exigència major per tenir dos instruments, simplement com que juguem amb altres coses, no sé, és com un joc diferent, amb altres cartes. Musikalki anitza da taldearen proposamena. Rocka, punka, popa, garajea, distortzioa eta zarata. Bide horretan, intentsitatea eta indarra taldearen identitatea dira. Bai, azkenien nik uste dut gaztetatik igual bera ibila gehiago pop mundutik eta igual ni kultura gaztetxero batetik Durango neziketan orduan azkenien igual hasikeran notetan zan gehiago ezberdintasun hori bata popetik sartu horrela eta beste igual punketik, baina azkenien jo bi mundu hori nik uste juntau diela era oso organiko baten eta orduen abesti batzuetan nabaritzen da igual baten edo besten influentzia gehiago, baina azkenean Pinpilipusis da hori bisok guztiako musikan konpendio bat. Orduen batzuetan igual tira más punkera, batzuetan igual más melodias pop edo, azkenean gu garena, guk atzitzen dugun eta sin trampa ni cartó. Sí, la nostra música no és només d'un gènere. Sí que bevem de coses molt diferents i també va molt a les èpoques. O sigui, hi ha èpoques que ens hem obsessionat amb X grup i llavors tirem més cap a aquell estil de música. Ara, per exemple, abans escoltàvem molta música juntes perquè vivíem a la mateixa ciutat i compartíem molt més temps. Ara potser a les separades cadascuna m'ha passat a no sé què, tal amic i escolto més aquest grup i hi ha un altre. Llavors anem com una miqueta, anem a èpoques. Jo, per exemple, estic escoltant més
el pop que abans, l'Anne jo crec que segueix una miqueta igual amb l'estic més punky, però també hi ha coses de rap que ha tornat a escoltar més ara. És una mica un mix de coses. Agertoki gainean musika tresnak aldatzen dituzte kantuaren arabera. Bakoitzak jotzeko modu bat du, baina taldearen hortasuna mantentzen da bi aldaeretan. Hori da. Azkenean bakoitza jota gu hori eraz berdin batea, baina nik uste dut bizo gozatzen dugule asko joten putxoa gitarra, gero bateria, gero aldatu, gero kantatu, gero ez, gero kurdu, orduan azkenean da jolas bat, ez? Azikera baten bera jote bagen gitarra eta abestu da nik bateria, niri emotezten kriston lotxa pentsetia bakarrik anamela kanta publikoan aurrien, baina hori hasi nintzen superetan, orduan mantxa dibeka gustora sentitzen naz gitarra gaze bai, eta orduan joku hori be, nik uste publikoentzako bai eskertzen dela, ez? Azkenean dinamikak ezberdinak die, igual, ez dakit, jolas bat azkenean bizun artien da konversazio konstante bat, eta ez da holan pentsau, eta azkenean holan suertau zen, ez dugu ikesi hori egiteko hori urtean da, eta listo. Taldean ez dago abeslari nagusirik. Bi taldekideek abesten dute, eta askotan biak batera. Això va ser guai perquè al principi cap de les dues ens havia escoltat, no ens havíem sentit cantar, no? Cap de les dues una a l'altra i mai havíem cantat juntes i les veus van empastar des d'un principi. Sí que és cert que jo, per exemple, tendeixo a veus més, una veu potser més fineta i més melòdica i la Net té més potència i té una veu més greu, però jo crec que la diferència entre les dues veus fa que com la suma de les dues a un projecte quedi guai, perquè sí, jo tinc la veu més dolça, però ella la té més tancada i quan la juntem les dues, com que un poco como Hannah Montana, en plan rollo best of both worlds, és una mica així. Abesterako orduan berriz, bide guztiak zabalik dituzte. Ingelesa, katalana, gaztelera edo euskera. Hasi ginen gehiago inglesez, nik uste referentzia gehienak ingles mundutik edo zatozelako. Gero, astiro, igual nire movida personala igual gehiago da, Azkenien nire hizkuntza euskeri da, baina motozten lotxak kanteti euskeraz bai, zen nahi gure jentiek ulertzi sekantetan amenala ez, baina azkenien politikamente bai iruditzen jaten oso interesantie euskeraz kanteti, azkenien nik zagaitik oso tengo nik euskeraz, beste batek egin gozaen moduen erderaz, Eta gero, musika influentzia asko erdaldune bai hartu dugu, orduen erderaz eike bai politxo, orduen inglesa igual ja baztertu apurtxo bat, eta bantze igual bagabiz jolazten gehiago, erderaz, euskeraz eta katalanez be zozer badau, orduen apurtxo bat pa todos los oídos. Sí, yo creo que no hi ha una etiqueta... És que l'etiqueta potser seria com catarsis. Per nosaltres, realment el projecte és com evadir-se de la feina i evadir-se de tot i poder expressar el que potser ens costa més al dia a dia. Ja ens passava abans, quan assajàvem més, teníem el nostre local d'assaig, era acabar el dia de merda al curro, cadascuna, i anar i bàsicament vomitar el que tinguéssim. Llavors sí, tant si són en anglès com ara que són en castellà, en euskera, alguna cosa en català, jo crec que l'essència és la mateixa, crec que parlem del mateix, que bàsicament és parlar una mica de nosaltres, sobretot, perquè parlar d'altra penya i altres coses no ens surt encara, jo crec. R izeneko abestia da taldeak sarean duen kanturik entzunena. Euskaraz egin zuten lehena izan zen, kantu indartsua eta zuzena da. Ez didazu baita zaitu bezango, eta ez didazu eskua hola bete txartuko, eta ez nauzu beldurrean bizitzera behartuko, hori ez duelako maitasuna.
dakit, movida bat izan zen, igual kanta hori bai, euskaraz urten zen lehenengo izan zen, gero tematika bai bada oso orokorra ez, azkenean violentzian kontra kantetan daren letra bat da, eta nik uste jende asko heldu jakola, gero zuzenekoetan eta bai indarra asko deko. Orduan nik uste dut azkenean bihurtu dela igual taldean kanta referentzia, baina horregatik, azkenean mezuagatik igual, eta kanta laburre da, pinpan, eta hori bat, zuzenekoetan eko bere jolasa bai, orduan. Bai, euskeraz. Bartzelonan sortu zen Pinpilipusis taldea, eta bertatik bideratzen dute musika bidea. Ane Durangarra da, Raquel berriz Barcelona bertakoa. Tenim com dos nuclis, que és Euskal Herria i Catalunya. Sí que tenim la sort de que vam ser un grup que, o sigui, que al sorgir estant a Barcelona també ens vam moure, també ens vam moure molt a Barcelona, a Euskal Herria, o sigui, no només ens vam moure potser a Euskal Herria com a origen. També, no sé, treballem amb el nostre mànager, que és el Sergio, i el nostre segell, que és el Lau, també és a Barcelona. Llavors també com tenim contactes, jo crec que ens facilita el fet de moure'ns una miqueta més i també el fet de cantar, primer vam començar a cantar en anglès, després en euskera, però també hi ha coses en castellà, jo crec que fa que potser el marge de moure'ns nosaltres sigui una miqueta més ampli. Entenc, tampoc jo em sé 100% per què hi ha grups que només es queden aquí i altres que es mouen més, però diria que seria això. Areto txikietatik festival handietara. Taldeak ez dio muzin egiten inongo agertokiri. Danetarik. Osea, bai, a ber, ni pertsonalki, da nik uste bai bere bai badagoela nigaz bat, Igual, komodo hau gauzela sala baten joten, makrofestival baten baino. Azkenean igual festival bateko zen bat superhandizia da, no sike, eta sala bateroan ilune, eta erdi txikiz bertaina da gentiaz eta nik uste hori dela el habitat Pinpilipusis zuzeneko baten ikusteko. A ber, evidentemente, festival baten ederto deitu nahi behar joteko festival baten enkantada, baina nik uste hori, sala ilun eta zikin baten badala gure territorio. Sí, jo crec que els festivals és guai per... Sí, també és per arribar a públics que potser nosaltres no seríem capaços d'arribar a una sala. I això sí que ho trobo interessant, i també pel fet de tocar un festi que també et trobes amb altres grups, coneixes a penya, és com si fos com un PortAventura de música, saps? És com una mica així. Però sí que és cert que on connectem més és a sala. Llavors jo crec que cada tipus de concert ens aporta una cosa molt diferent, però a nivell emotiu o de sensació, les sales és on més connectem. Si supieras lo que ha pasado todos estos últimos años, negarías todos tus actos, culparías a los astros, no sabes ver las cicatrices ni por qué, cuando lo hagas llámame. Y un paso atrás izena darama taldearen lanik berriena. 5 kantuz osaturiko epe lan ederra da. Esan planteau hasiera baten igual hori urtengo zala, baina azkenean zirkunstantzizak egin jabie, bizek bizitzi bakoitza leku batean, bera Bartzelonan eta ni Bilbon lanagatik, eta orduen separazio hori hasi ginen epokan, epe horretako kanta batzuk hasi ziren ja horre kosinetan. Eta kanta horren azkena, digamos, mudantza horren ostien sortutako abesti bat. Orduen ikuste honek 5 kantak diela momentu konkretu bateko islapen bat. Eta bizontzako importantzia zuan dizedekiez, izen da garai bat komplikau banda moduen bai gestenetako, kilometroek erdian ezin zaila edo edo joen bizok batera ez gara ikusiko, beten gero, ez da izen erraza, eta nik uste dut ni un paso atrás badala erantzun bat guretzako eta bestintzako, esateko kapasa gara hoitzeko, gure dugu hauen, hemen gure dugu egon, eta bauda gure paria edo hori demostretako
entzuliei eta guri. Que diria que Ni un passo atrás són les cançons potser més profundes i més de nosaltres que hem fet, amb la meva sensació. També perquè ha sigut com la composició ha sigut durant un període de la nostra vida que potser ha sigut més reflexiu, més de canvi, i sí que sobretot són molt reflexives i molt personals. I alhora el so, jo crec que no vam pensar tant en el directe, sinó més en... Sí, a l'EP el vam gravar amb l'Urtsi Iza, i és Urtsi Iza, no? Iza, vale, que no m'he equivocat. I també va ser com una manera de provar coses noves, de no quedar-nos només en el so potser més cru del directe nostre, sinó també provar amb cosetes de veus, no sé, ha sigut un procés molt maco de composició, tot i ser un procés difícil a nivell d'època de la nostra vida, de complexa, de canvis, de distàncies i tot això, crec que ha sigut un procés molt guai de composició i de creació de l'EP. Diskoa Bilbon grabatzen dute, Eten Espazio Sonoro estudioan. Soinu teknikari lanetan Urtsi Izaritu zen. Azkenien ezagutu gainun, nik behintzat akina nor zan, baina lehenengo ekordena zen nabela berra gazitzen zen, Kalizi zen festival baten egon zela bulkekin tekniko moduen, eta irudiaten leku gatz bat zela eta beraken zabela marabilaz, kontzertu hori zenetako, pues como sono. Orduen, justo, gure teknikaria normalin da Sergio, bai dela gure managerra, baina dos kontzertu batek izan dela etorri, abiez Euskadi, orduen esan otzarrak ere diba. Aldotze guidatzi Urtsiri, a ver, que dice, igual libre da, igual gure da, eta idatzi notzen da, tipuek esan zaren baiet, baina superorduri izazten, en plan, zelan egon gona zuekin, zizuek ja, deko zuek izten rekorri zen zikera, nintzen inoz, en plan, guesan aurrera, eta azkinen, hasi zen gure teknikaria izaten hemen, baina azkinen lagune, eta esan gainun, gure dugu zuaz grabau urrengoko mobidak, guztera zurekin, izadako grabatu zuzen beste gauzak, guztu hona dekozu gure ikuspuntutik, lagune zara, estudizo bat dekozu, guzan. Taldeak bereziki zaintzen ditu diskoren inguruko ilustrazio eta artworkak. Underworld artistaren eskutik joan dira honen arteko guztiak. 3. pinpilipusia da. Hasi ginen, hain dela 2018 netara gainutik gure lehenengo epea, egon nintzen hilanien Bartzelonako sala baten, eta Ari Schneider, beren izen artistikoa @Underworld Instagramen, bera zan salako diseinatzailea. Eta proposatu genioen en plan, Ari, gure portada diseño tal da, bueno, vale. Eta horraz izan, eta gero dana dekogune, dana berakin dugu. Kamisetak, posterrak, CD-ak eta artwork guztiz eta dana. Osa, ontxe, imagina, hurrengo lan baterako esaten botzeu, gure da benein, eta esaten bozku ezin da bela edo, nik ostotetarako musika hori, nik biot musika hori, Ari keñako portada bategaz edo egotie presentaute. Osa, azkenin da, 3. pinpilipusiz bat, la parte artística, ez, baina ez dakit. Kontzertuetan ere zaintzen dute irudia. Ikuskizunaren parte da, zuzenekoaren parte. Lavadora pinten dugu, Sí, des d'un principi va ser algo com... També ens va sortir natural, ens venia a gust com cuidar, també, a part de les cançons com a tal, també el que portàvem de roba, abans portàvem el cabell amb gomina tot enrere, molt al principi portàvem com unes, com purpurina aquí. No sé, jo crec que és algo que, jo crec que és per la manera de ser de l'Anna i meva, que som una mica esquizo en moltes coses, de tenir tot molt controlat, com que ens agrada també que el projecte tingui com un, que estigui molt tancat.
que el disseny tingui una estètica concreta, que la nostra roba sempre tingui com un sentit, els colors... Va haver una època que teníem com una fixació també en quins colors portàvem. No sé, per nosaltres és com ens sentim còmodes també de mostrar el projecte cap enfora. Aitzakia bat topatu dut abesteko. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgilduko da banda datozen hilabeteetan. Bide guztiak zabalik dira, atzera biderik gabe, beti aurrera. Bueno, sí, la nostra intenció, això encara no ho hem publicat i ja ho anunciarem una miqueta més endavant, però volem fer una gira de presentació de l'EP, també adaptada una miqueta als nostres timings / disponibilitats, però sí que farem una gira petita a sales, segurament passant per les ciutats que són com les nostres ciutats, i després l'any vinent, pues, lo que llegue, sincerament. O sigui, estem cadascuna fent el seu curro, però sí que girarem i presentarem a l'EP on ens vulguin escoltar, bàsicament. Beti aurrera, beti. Nire txaropena, aitzakia